Herriz herri saioa Gares udalerrira iritsi da gaurkoan. Udaletxean, Nafar Laiariak elkartean eta Jakue hotelean izango gara besteak beste. Eta herriko txoko eta bazter esanguratsuenak ezagutzeko, beti bezala, bisita gidatu bat ere egingo digute. Zatozte gurekin. Gares herrian gaude gaurkoan eta herriaren nondik norakoak ezagutzen hasteko Zerroberik bertako alkatearekin, Oian Mendorekin hitz egitea baino. Kaixo Oian? Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo, ondo. Oso ondo, pozten naiz. Lehenik eta behin gure ikusleak kokatzen hasteko, non gaude, non kokatzen da Gares geografikoki? Geografikoki Gares, Lizarraldea eta Iruña herriaren arteko mugan kokatzen da, Arga ibaiaren ertzean eta Izarbibarko baiaran. Oso ondo. Eta eskualdeari dagokionez, administratiboki zein eskualdetan? Izarbibarko mankomunitatean gaudela esan dezakegu, hemen ditugu zerbitzu gehienak. Mankomunitate bat duzue edo udalak bere aldetik zein zerbitzu eskaintzen ditu eta zein eskualdeko beste udalekin batera? Baditugu zerbitzu propio batzuk, adibidez haurreskola edo kirol zerbitzuak, baina zerbitzu gehienak amankomunean ditugu. Zerbitzu sozialak adibidez Izarbibarko herriekin eta ura, zaborrak baditugu Izarbibarko mankomunitate zabal horrekin, hegoalderuntz joaten den mankomunitate horrekin. Zerbait hobetu beharrik bada zure ustez zerbitzu horietan? Bai, egia esan da, zerbitzu sozialak adibidez berriztatu behar dira, pertsonal gehiago behar dute, garraio bide publikoak ere hobetu behar ditugu eta azpiegitura asko berritu beharrak ditugu. Orain pil-pilean dagoen gaia da Nafarroako gobernuak udal maparen berrantolaketari ekin diola, lege proiektu honen arabera Nafarroa 11 eskualdetan banatuko litzateke. Zer iritzi duzu lege proiektu honen inguruan? Bazela garaia, behar genuen koherentzia hori ematea Nafarroako mapa administratiboari, gu behar horiek ditugu koherentzia emateko gure lurraldeari, orain herri batzuk badituzte zerbitzu soziala gurekin, baino ura eta zaborrak beste herri batzuekin, eskolara joaten dira Garesera, baino zerbitzu medikoak beste herrietan, hori guztiari koherentzia bat eman behar genion. Eta gainera, proiektu honetan lehenengo aldia da gure mankomunitatea errespetatzen dela, gure borrokarik garrantzitsua izan zen eta orain proiektu honetan errespetatzen da Izarbibarko nobenerako mankomunitate hori, orduan oso pozik gaude. Dudarik gabe zu balorazio oso positiboa egiten diozu orduan? Beharrezkoa zen proiektu bat da, ausarta eta oso pozik gaude, bai. Eta Garesi herriari ere positiboki eragingo lioke? Bai. Mapa lokala ukitzen duen beste puntu bat da finantziazioaren kontua. Nafarroako herriak nire ustez azpi finantziatutak daude. Transferentzien kontua ez dago argituta ere eta proiektu hau nolabait gutxienez oinarri batzuk finkatuko ditu eta oinarri horietatik jarraituko dugu lanean, baina oinarri horiek finkatzea beharrezkoa zen eta aurreko proiektuak ikusita, non adibidez 5.000 berako udaletxeak desagertzen zirela edo kontsejuak desagertzen zirela oso oso arriskutsuak ziren Gares bezalako herrientzat, orduan oso ondo hartu dugu proiektu hau. 3 urte daramatzazu alkate bezala, une honetan zein da herriaren egoera ekonomiko eta kulturala? Ekonomikoki ondo gaudela esan dezakegu, ez daukagu zorrik, badaukagu herreman ekonomikoki herremanente bat eta azpiegitura horiek berriztatzeko oso egoera honean gaudela esan dezakegu. Kulturalki ere euskeraren mundua berriztatzen ari da, generazio berriak sartzen ari da, indarrarekin, gogoekin eta uste dut ondo kokaturik gaudela. Eta herriaren potentziala zein dela esango zenuke? Hori bera, oso herri parte hartzailea dela, auzolanak mantendu direla denboran zehar, pasaden urtean adibidez eskola margotu genuen Apimarekin, Igelkotako taberna berritu genuen baita futbol taldearekin, ostiral honetan berriro beste auzolan bat daukagu garbitu, garbiketaren inguruko talde herritar horrekin lanean egiteko, eta uste dut hori parte hartzailea dinamismo hori dela gure herriaren potentzial handiena, gure pertsonak. Auzolan hori, herri giro handia dagoen herria da orduan, parte hartze hori, ze ondo. Eta gabezia moduan, alderantziz, izango ditu gabeziak ere? Noski, gabezi garrantzitsuak ditugu esan dituta, azpiegitura
gehiegi ditugu behar bada, polikiroldegia, igerilekuak, kulturretxea, horietako askok berritu beharrak dituzte, etxeak ere berritu beharra ditugu gure kasko historikoan, oso polita dela, baina dirutza suposatzen duela hori mantentzea eta gabezia hori dugu. Horregatik esaten dut nola bait azpi finantzatuta gaudela eta behar dugula diru hori poliki gure herria berriztatzeko. Eta etorkizunera begirako proiektuen artean, igual hori egon daiteke edo zein dituzu eskuartean? Badaukagu proiektu oso polita garez energetikoki buru jabe izateko. Orain badaukagu proiektu bat hurrengo egunetan Nafarroako parlamentura eramango duguna, gure zentral mini hidraulikoa 80ko hamarkadan abandonatu zela berriro martxan jartzeko, gure frontoia teilatua aldatzeko, amiantoz egina dago aldatzeko eta bertan instalazio fotovoltaiko bat ezartzeko, eta fotovoltaika eta mini hidrauliko hori ekoizten duten energiarekin udal kontsumoak asetzea, ez? Gutxi gora bera, udala buru jabea egitea energetikoki eta hori errekurso batzuk ekoiztea beste proiektu batzuetan emateko, ez? Pobrezia energetikoaren inguruan edo azpiegitura horiek hobetzeko proiektuetan. Eta dagoeneko ari zarete horrekin lanean edo? Bai, ja badaramagu 3-4 urte horren atzean, aurkeztu ginen 3 sarietara, irabazi genituen, hortatik ateratako diruarekin kontratatu ditugu arkitektoak, ingenieroak, beraiek erredaktatu dituzte proiektuak, Nafarroako plan energetikoaren barruan sartzea ere lortu dugu, talde politiko guztiekin adostu dugu proiektua, eta martxan dago, orain behar duguna da, beti bezala dirua. Finantziazioa, ez da? Oso ondo. Eta baldin bada sekreturik, zein da alkate ona izateko edo herria ondo gobernatzeko sekretua? Nire ustez apaltasuna. Apaltasuna. Bai, nik uste dut alkateak jakin behar dugula ez dakigula ia ezer, oso mugatua gaudela gure ezagutza, eta orduan entzun behar ditugula ez bakarrik beste partiduak, baizik eta herritarrak, talde herrikoiak, mundu guztia entzutea, eta handik bai zure iritziarekin aurrera eramatea edo zein proiektu, baina apaltasunez jokatzea eta mundu guztia entzutea. Oso ondo. Eta agintaldia maiera, nola bukatzea gustatuko litzaizuke zure agintaldia? Gustatuko litzaidake bukatzea proiektu energetiko potente hori gutxienez bideratuta utzita eta orain dagoen moduan herria pilpilean edo bizitasunez uztea. Gareztarra zara, herria nola definituko zenuke? Uste dut oso herri irekia garela, azkenean Donillakoe bidea erdi-erditik pasatzen da eta hori urteak pasata egin du gure herritarrak oso irekiak izatea atzerritarrei, dinamikoak baita. Uste dut hori dela gure xarma berezia, irekiera, ez? Etengabe dabiltza hemen erromesak, bai. Oso ondo. Eta animatuko zinateke hitz bat ez definitzera? Uste dut errepikatu dela, baina nire ustez garez dinamikoa da. Dinamikoa. Oso ondo. Mila esker Roian, horrelaxe jarraitu eta animo zuen proiektuekin eta hurrengora arte. Mila esker. Jakina da gure arbasoek lurra iraultzeko laia deituriko lanabesak erabiltzen zituztela. Garesen bada elkarte bat ohitura hori berreskuratu eta ezagutaraztea helburu duena. Nafar laiariak dira beraiek eta nire alboan dut elkarte horretako kide den Koldo Kolomo. Zer moduz? Egunon, ongi etorri. Lehenik eta behin gure ikusleak kokatzeko, historia pixka bat, nondik dator laiak erabiltzearen ohitura hori? Hemen Nafarroa garaian bederen ezagutzen dugu dokumentazioagatik erdi arotik, bai? Adibidez, Herriberriko elizan aurki dezakegu irudi bat, dokumentu grafiko, eta bertan agertzen dira Adan eta Eba, eta lanetan ari dira. Eba, normalean emakumei zegozkien lanak egiten, eta Adan laietan. Orduan erdi arotik ezagutzen dugula. Gainera esanguratsua da, auzolanean egiten zen lan badela laiarena. Claro, erabat beharrezkoa zen auzolanean lan egitea, bertzela laiekin norbanako oso kontu oso lan zaila da, bai. Eta auzolanetan lortzen zen, laiaren posibilitate guztiak hor indarrean jartzea, bai. Elkarlanean. Elkarlanean, bai. Eta zuek historia hori ezagutu eta noiz erabaki zenuten elkartea sortzeko pauso hori ematea?
Bai, duela 35 urte sortu zen hemen lehenbiziko laia lasterketa, aurten beteko dugu 35. urte hurrena. Eta, bueno, makalaldi batean zegoenez, laia lasterketaren kontua, erabaki genuen elkarte bat sortzea, eta laiak berez dituen balorekiko atxikimendu hori sartzea elkartearen barruan, hau da, zuk aipatutakoa, auzolana edo naturarekiko harreman hori, bai. Oso ondo. Eta zenbat lagun zaudete egun elkartean? Elkartean gutxi gorera 35 lagun egonen gara, baina gero laia lasterketan eta jende gehiago gaude. Egun adibidez Garezko ferietan, laia lasterketan, elkar gaitezke erraz 50 lagun inguru edo. Guztiak garestarra zarete edo ondoko herrietakoak? Bai, batez ere Artaxotik etortzen dira. Artaxoan ere, azaroaren bukaeran, San Saturnino ospakizunaren inguruan, han ere egiten dute zerkorako igoera laietan. Eta orduan betidanik oso harreman ona izan dugu, eta gu ara joaten gara parte hartzera eta lehia egitera, nolabait ere, eta haiek ere ferietan iraian etortzen dira ona egitera. Orduan elkartea sortu genuen, pentsatu genuen, indar guztiak batu behar genitula, eta deno sartuta gaude elkarte honetan. Oso ondo. Eta herriz herri erakustaldiak ere egiten dituzu, ezta? Bai, noizbenka egiten ditugu halako erakustaldia, deitzen digutenean, normalean jai giroan, urtean 3 edo 4 ateratzen gara, eta han egiten duguna da, nolabait ere ibilialdi bat laietan, eta gero lasterketak. Pixkat herri kirol gisa aurkezten dugu espektakulua, eta gero bukaeran beti uzten diogu publikoari, laien gainean igotzen nahi baldin badute. Oso ondo. Eta esaterako hurrengo erakustaldia edo ekitaldia noiz tokatzen da? Iraian izanen da, irailaren azken asteburuan, eta bertan, Garezen, herrian bertan? Bai, Garezko feriak ospatuko ditugu, eta gainera gure 35. urte hurrena izanen da. Orduan, nahiko jai berezia egin nahi dugu, eta batez ere konbitea eman nahi diogu 35 urte hauetan parte hartu duten laiari guztiei. Eta etorkizuna izan dezan baita ere, ezta? Txikienek ikasteko? Beharrezkoa bai, txikiak ere hor egon behar dira, bai, eta gainera, zuk diozun bezala, txikiak eta gazteak dira, laia lasterketaren etorkizuna haiek edo haien eskuetan egonen da erabakia jarraitzeko ala ez. Esan behar dut konbentzitu nazula, eta nik ere ikasi nahi detela. Orduan, erakustaldi txiki bat egingo zen iguke? Bai, goazen ikustera. Oso ondo. Hurrengo geldialdia Jakue hotelean egingo dugu, eta nire alboan daukat Aritze Aldaz, bertako kidea, zeinak xehetasun guztiak azalduko dizkigun. Egunon, Aritze Der? Egunon, bai. Lehenik eta behin, ikusten da itxuraz soilik ja ez dela hotel arrunta, batez ere Erromesei zuzendua dagoen hotela dela esan dezakegu? Hori da. Xehetasuna dauka, ideia ona izan zelako, hemen elkartzen direlako Sanporreko eta Arrantzalaiko bideak hemen direlako puntua, eta gainera espeziala da delako, arkitektura delako, herri honetako arkitektura ohia horrelako etxeakoak. Orduan, horretik garrantzitsua eduki zuen, hotela jaio baino lehen bi idei ona izan zelako, eta eman zioten bi sari, ez? Proiektu ona zelako, idei ona izan zelako, eta gainera gero arkitektonikoki oso ona izan zelako. Kontuan hartzeagatik arkitektonikoki. Eta hotela eta albergea bi gauzak dira bertan, ez da? Bai, desberdina. Hau da hotela eta harago dago albergea. Albergean, hau 1980an egin zen, eta 1989an hasi zen albergea. Jende gehiago etortzen zen ibiltzen, eta ikusi genuen beharrezkoa zela, beste toki bat berezitasun ezberdin auki behar zuela, ibiltzen datorzen jendearen,
erromesentzako. Hori da, imaginatzen dut erromes mordoa etorriko dela, Bai. kopuruak kontrolatzen dituzue, gutxi Ba, gorabehera? lo egiten dutenak, bai, 30.000 erromes etortzen dira urtera, baina jende gehiago etortzen da. Badakizu egun batzuk igual 5 autobus edo gehiago ikusten zu, eta ez dute lo egiten hemen, baina etortzen dira garez ikustera, ibilbidea egiten dute, eta gero ikusten dute Unate edo beste herriren bat ondoan daukatela. Orduan, pasatuta lo, 30.000 pertsona. Eta daukagu Italiatik, Hego Amerikatik, Europatik, Frantziarrak, Alemaniatik, toki guztietatik. Bazter guztietatik. Bai, eta oraintxe etortzen ari da asko Hego Koreako jendea. Baita ere, Bai, eske beraientzako master bat bezala egitea aukera ematen diotelaz. Egiten dute master bat bezala bere herrialdean master bat egitea bezala Zer dela. gauza kurioso. Bai, horregatik etortzen ari dira orain asko. Ondo. Eta lo egiteaz gain, hainbat zerbitzu eskaintzen dizkiezu. Hoien artean, atentzioa deitu digu, Bikeline izeneko zerbitzua duzuela, kontatu guzu zertan datzen. Ba, ikusi genuen, jende asko etortzen ari biltzen, baina gero eta gehiago etortzen dira txirrindularekin. Orduan daukagu, txoko bat txirrindula konpontzeko, txirrindulak garbitzeko, eta bere tokia aukitzeko, txirrindulakin bazatoz, ere bai zure tokia daukazuela. Ondo. Bai. Eta irteerak ere antolatzen dituzue inguruko zonaldean barrena, hoteletik bideratuta. Bai, hemen daukagu gauza asko, daukagu Eunat ikusteko, gero daukagu Mendigorrian Andelos, Erroman hiri bat, Artajonako zerkoa ere bai dago eta oso garrantzitsua da. Milaka gauza dauzkagu oso ondoan, garez ondoan ikusteko, herria ere bai. Positiboa da herriarentzako, berarentzako ere bai, azkenean bisitari mordoa ekartzen ditu herrira, eta oso ondo. Oain, imagina ezazu, ni natorrela hotelera, asteburua igarotzera. Eta, eskatzen dizut, ze gomendatuko zenidake asteburua igarotzeko, hemendik barrena, ze irteera? Lehendabiziko esango nizu Maitenea etxetxora jutea, daukagula etxe bat zuhaitz baten gainean, oso polita dela. Eta oso romantikoa, eta gainera ikusi dezakezu gauean daukagu prestatuta izarrak ikusteko. Esan dezakegulako, erromes bidea hau Done Jako bidea dela izarren bidea, orduan hor ikusiko dezakezu izarrak, ikusten delako oso ondo, eta gero hemen oso ondo jaten dezakegu, zainzuriak orain gaudela jateko momentuan. Hemengo gastronomia mundu guztian. Piperrak, barrun gorriak, eta gero biltzea. Herritikan lasai-lasai oso gertu gaude biltzeko herrian, eta gero Eunate ondo-ondoan daukagula, oso ondo ikusteko, eta lasaitasunez hor zuhaitz azpian esertzen zara, txoria antzun izakezu, eta lasai-lasai kafetxo bat hartu. Ze ondo, konbentzitu nazi. Eta etorkizun hurbilera begira, baduzu beste berrikuntzaren sartzeko asmoa, beste proiekturen bat eskuartean, hotelean? Badaukagu proiektu oso handi bat eta pentsatuta, baina hau oraindik sekretu bat da. Eta badauzkagu beste asko batzu, egunero gustatu zaigulako, etortzen denako jendea disfrutatzea eta horri eguneroko proiektua da, ez? Jendea ondo pasatzea, ondo ikutzea eta gustu honekorekin gelditzea. Herri honetan eta gure hotelean. Zorte hon, proiektuarekin, dudari gabe. Eta orain zuk herritarra izani bertakoa eta ondo ezagutzen duzula aprobetxatuz, bisita gidatutxo bat egingo diguzu Herritibarrena? Bale, nirekin etorri, oso ondo.
Garesen jarraitzen dugu Aritze Ederrekin eta konta iguzu nora ekarri gaituzu orain? Hemen ekarri dizuet, Koke Ardaiz gure herriko ospetsua famatua egiten gauzak zuaitzekin, ikusi dezakezuten ze lanak egiten dituen. Herrian zehar ikusi daitezkelako bere lanak, baina etorri gara bere etxera ikustera nola lan egiten duen. Hemen tailer propioa dauka berak, hemen dauzka lan guztiak. Hemen lan egiten du, eta denetari dauka. Ikusteko esposizio bat dauka hor, eta oso polita gauzak egiten du zuaitzekin. Eta aipatu diguzu hori da, herrian zehar erakustaldi bat jarriko duela? Ez badauka erakustaldi bat, zuaitza gelditu direla moztu behar genituen herrian gaixo jarri delako edo gaizki daudelako, berak zuaitz horiekin ikusi du eskultura batzuk eta egin ditu. Eta hode 5 eskultura herrian zehar eta ere bai egingo ditu gehiago. Horren hasi dira zuaitz batzuk mozten eta gehiago egingo ditu. Eta noiztik aurrera izango da ikusteko aukera? Badaude herritik antzear, egongo dira betirako, ea asko irautzen duten eta betirako edukiko ditugu gure herrian. Oso ondo. Bai, oso polita. Gareseko herriaren sarreran gaude, Aritze Eder, jakingo zenuke azaltzen herriaren izena nondik datorren historia pixka bat? Garesen, badirudi, orain dela urte asko euskaraz hitz egiten zela, 19. mendean ja euskaraz hitz egiten zela, eta badirudi liburu askotan ja Gares bezala agertzen dela. Horregatik, horretik datorre herriaren izena, Gares euskaraz. Eta erderaz da Puente la Reina, eta badirudi erregina bat nahi zuela Arga ibaia pasatu, eta pasatzeko zubi bat egin zuten. Orduan da Puente de la Reina, eta gero bihurtuko litzateke Puente la Reina herrian. Eliza ere hemen daukagu, berezitasun bat badu Eliza honek. Bai, detzena Gurutzeko Eliza, erromes batzuk etorri ziren Alemarrenetik oso zauri askoekin oinetan eta horrela, eta hemengo apaizak eta konpondu zioten ondo portatu ziren behiarekin eta urrengo aldi batean etorri ziren berriz baina gurutze batekin. Eta gurutzeren forma hori espeziala da, oso arraroa da, irriga forma duelako, eta horregatik eman zioten Elizoni gurutze horren gurutze Eliza espeziala delako edo berezia. Egun ere horrela deitzen zen? Bai, horrela deitzen da, gurutze Eliza. Zu garestarra zara, hemen hazi zara. Nolako bizimodua dago, nola definituko zenuke herria? Oso lasaia da, 2008 biztanle gara, baina ez da nabaritzen jende guztia Iruñan lan egiten duelako. Eskola daude, jende gaztea dago, gero eta jende gazte horiek gero eta jende gehiago euskaraz hitz egiten du, baina nahiko lasaia da. Denda daude, daukagu taberna eta denda asko, normala dena herri batentzako, eta jendea daukagunez festak eta 25 uztailan 25-an. Uztailan 25-an dira jaiak. Hasten dira 24an zuziarekin eta 25ean da gure patroia esaten. Eta 30araino bihurtzen du. Daukagu gero festa txiki batzuk iraiako azkeneko asteburuan. Gero ere daukagu gazte maiatzan orain izan direla gazte jaiak. Eta ere daukagu jasaldi bat oso polita dela, zubipean egiten dena, oso polita dela, daukagulako ospetsu bat, Alberto Arte eta saxofolari jazta oso ona, eta bada dela 2 urte horrela egiten dugula jasaldi hori, oso polita da, gainera hor zubipean guraldi oso onak egiten duelako apustuan, freskotasuna ibai ekartzen duela jasantzuten, eta gauza hori herriko festak. Esan duzu herri lasaia, baina aldi berean ikusten dut festa asko ekitaldi. gustatzen zaizkigu herrikoei, ere daukagu euskararen eguna, pasaden asteburuan eduki genuela, beti daukagu eta ere bai egiten dute urtero ere bai Baldizarbeko herri guztiak elkartzen gara egun batean, ekainan izaten dela, eta ere bai batzutan Garesen egiten dugu festa, eta badakizu herrietan jende guztiari festa gustatzen zaizkiela. Bai, hori horrela da, herri guztietan. Eta euskararen presentzia zenbaterainokoa da herrian? Posible da euskaraz bizitzea? Badaude denda batzuk euskaraz egiten dutela, eta orduan erosi dezakezu euskaraz, baina pixkanak eta pixkanaka hobeto doa.
nire adinako jendea ez zuen euskaraz hitz egiten eta ikasi, baina gero eta jende gehiago euskaraz ikasten ari da, umeekin badaukazu etxean umeren bat, saiatzen ari da euskara ikasten, eta gero eskolaren dela urte asko daukagula eredua eta hori bai nabaritzen da. Gero eta jende gehiago euskaraz hitz egiten ari dela eskolaren bidez. Baina bai, ikusten ari da, jendea ja umeak adina 40 urtekin, 35-etik 40 urteta generazio hori, orain nahi duela ikasi, bere umeek nahi dutelako euskaraz ikastea, eta beraiek saiatzen ari dira euskaraz ikasten. Eta igual 10 bat urte pasata, uste dut, igual egarez oso euskalduna izango dela. Bai, hori espero dut. Mi esker, bizitatxoa begitagatik Erretibarrena, eta horrela jarraitu eta hurrengora arte. Etorri nahi zuten ikusten duzu oso herri polita dela, eta eguraldi ona daukagu gaur, eta beti eguna, esaten dute garezen daukagula mikroklima bat, beti ona egiten duela. Gainera, Gainera, daukagu denetarik, orduan... Zorte duenak, zarete orduan, oso ondo. Mila esker, zuei etortzeagatik. Honekin amaitutzat emango dugu gaurko Herriz Herri saioa, ongi izan eta hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.